Aizue, Ramonesena, I love New Yorkena edo andoaingo kilometroetakoa. Berdin du, gauza da, kamisetak moda-modan daudela, eta hoien inguruan hitz egingo dugu gaur zurekin, Paula. Bai, edo han isak-isak kontuz. Bueno, bai. Beste eraman dezakegu beste arlo batzuetara, ez? Baina, bueno, bai, nik uste dute, bueno, da hori, ba, gaur egun ikusi ditugu kamiseta pila bat kaleetan. Bai, ez da? Zergatik kamisetak ze gauza oso soziala denez, normalean ez dira oso galestiak, eta gainera aktivistak garen ontzat, ba, edozen arlotan, ba, aukera daukagu gu ere pertsonalitate horri, ba, baur egiteko, ez, era batera edo bestera. Ba, bai lemekin, bai izenekin, bai musikataldeekin, aipatu duzun bezala, edo beste edo zer gauzekin. Hori da, zen motatakoak daude gehien bat? Ba, normalean asko ikusi ditugu esaldiak. Modan jarri dira claim ezberdinak, ez? Ba, good vibration, edo bubbles maniak, edo horrelako, edo zubera eramaten duzuna, ez? Bai, baita ere. Guztiz tendentzia, ez? Baina, bueno, celebrityetan beraien pertsonalizatea, ba, adirazteko edo, ba, ikusi ditugu horrelako claim pila bat, ez? Edo esaldi bereziak. Baina baita badaude, ba, beti modan egon direnak, ez? Ba, musika taldeekin erlaze dutenak. Ba, hemen ekarri dugu adibidez, Ramonesena. Ramonesena, aski ezaguna, bai? Aski ezaguna, gainera, ba, bueno, beti honek ekartzen ditu beste oi hartzun batzuk, ba, erabatea edo bestera eramaten zaitu, ba, garaira edo musika estilora, ez? Blondirena da ere, bai? Ni blondi oso zalea nahi zenez, ba, bueno, ba, nola ez horrelako kamiseta ze. Baina, hemen batzuetan izaten da arazoa, zuk kamiseta hau ikusi, gustatu zaizulako erosi, baina ez jakitea, edo ez ezagutzea musika talde badela. Bueno, hori? Niri lagun batia dikuz gertaz duzitzaion, hori Joy Divisionen kamiseta batekin, eta gero bat asizitzaion kantari, eta... Eta ez zune esagutzen, ez? Hori da, edo lemekin ere, bai, agian ingelesezko lema batzuk eta ongi ezagutu behar dira, ez? Bai, nahi gertatu zaitazte honetan horrelako lema bereziren bat ikusi dut, eta gertura dutuko nintzen emakumeari, eta esan hor damarzun kamiseta hori ez dakizu ze jartzen duen, ez? Baina, bai, hori gerta daiteke, normalean horregatik erabiltzen diren kamisetetan, erabiltzen diren kleimak edo, bai, izaten dira horrelako estilo ontakoak, ez? Ba, good vibration, ba, azken finean denak nahi dugu izan, edo be happy, edo be free, edo let it be, ez dakit horrelako lema, politak edo, bueno... Positiboak. Positiboak, ze azkenean ez zara sartzen hor lako arazoetan. Baina bai, hobe ingeleraz edo dagoen hizkuntza ezaguna baduzu, edo bestela hor dago Google, esateko zer esan nahi duen, ez? Hori da. Haizu, tendentzia merkea da, Paula? Bai, nahiko tendentzia merkea da. Ia esan, badaude kamiseta batzuk, ba, bueno, segun ze marketan mogitzen garen, ba, behar bada galestixagoak, ez? Baina tendentzi bezala esan nahi dut nahiko asekiblea da, edo zein poltsikura mantentzen duen tendentzia da, eta normalean gainera oso erosoa, ez? Eramateko garaian ere, ba, aukera asko daude, eta bai, kalean eramateko, ba, bakero batzuekin edo, gau ez ere... Hori da, kombinazioa azgaldetu behar nizu. Bai, gau ez ere eramateko, ba, horrelako bagona batekin, larru gona batekin, edo praka jantziago batzuekin, amerikana beltza, esan edut, ondo gelditzen dira kasual estiloan, eta baita pixka sofistikatuagoa goazen estilo hortan, ez? Eta gero aipatu ditugu kleimak, aipatu ditugu musika taldeak, aipatu ditugu horrelako hitzak, ez? Ba, loser edo beste estilo batzuetako hitzak, bazkenean ere, ba, bueno, hornek ere gure pertsonalitateari batxekia gelditzen da, ez? Horrela sentitzen balima gara gaur goizean, ba, loserra gara, ez? Eta bihar behar bada, ba, ez dakitze izan da gitezken, ez? Japiak edo de first. Eta marken ikurrak, ze iruditzen zaizkizu? Ni gorroto ditut, baina hori oso pertsonala da. Ni normalean gorroto ditu ze iruditzen zaitazkenean, nik benetan gutxik ez bana ordaintzen horrelako lema handi bat eramateko edo Dolce Gabbana, ni nahiago dut zentzu hortan, hobez ez balima dugu horri kasu edo jaramona handirik egiten, eta beti mantentzen balima ditugu, gu gustoko ditugun lemak, ez? Edo zergatik ez, adibidez, iriak edo lekuen... Ba, bueno, ba, hitzak, ez, adibidez, Santa Monica, edo Kalifornia, edo ezakit horrelako hitzak aurten oso modan daude. Tokio, edo horrelako. Edo Tokio, edo hemen ekarri dugun beste hau, New York, badakizuen ni oso New York zalea nahi zenez, eta, ba, bueno, horrelako kamisetak ere, azkenean iriek ere, ba, askotan izaten da, edo joan garelako, eta gustatzen zaigu dako, edo erreferentzia egin nahi diogulako irio. Bakoitzaren pertsonalitatea ikusten da, nola baita esateko kamisetetan? Ba, nik uste dut, hain sozializatua dagoenez, askotan ez gara jabetzen zer eramaten dugun hor, ba, erakusleku bezala, eta nik behar bada, bai, kontutan eramango nuke, edo kontuan izango nuke, zer eramaten dudan, une bakoitzean, ze hitz eramaten dudan,
esan edo zerria txikitzen dio da nire pertsonalitatea, ez? Baina normalean ikuste dut ba oso generalak direnez mezuak, ba on ez da zer gertatzen, ez? Ta bezela ba bueno, aukeran daukazu astelenean gauza bat izan zaiteke blondizalea edo bobizalea eta beste egun batean ba Ramonezalea, ez? Egun ezagun aldatzea, ez? Edo hori da, hori da. Hori da. Baina bai, ez da moda galestia, eh? Badaude beste edo ez baduzu eramaten horrelako kamiseta, ba aipatu duguna. Eta derbiaren atarian gaudela futbol kamisetak, Paula? Hor konpromezu batean. Bitu, nik anekdota bat beti kontatzen dudana, ez? Nik kanpoan, horrelako, jolasean balima zaude, ni egia esan atletizalea naiz eta gipuzkoarra, eh? Argi uzten dut. Baina argi dago, kanpoan zaudenean, zure ekipo animatu nahi duzunean, gustoz eta, ez duk ezki ikusten. Orain, oporretara jun, kruzero batetara, eta antopatu, gizonezko bat, erreala edo atleti edo dozein kamiseta duela, nik egia esan ez dut gustoko. Beraz, mezuek eta elastikoek ere baute bere tokia, ez? Eta guzti, eta guzti. Futboleko kamiseta bat hor kruzero batean. Hor galduta kruzeroan, Egiptoko kruzero batean, ez. Noski, igual aurra ikusten baduzu txikia, igual parregarri iruditu daiteke, baina gizonezko bat jadinarekin mesedez ez. Hemen ari gara, kamiseta begiratzen, publikoko gure laburabek kamisetak. Bakoitza hauka mezuren bat, batzuk bai, besteak ez, zuen bai. Zureak zer dio, boys? Sax. Boys Sacks, bueno, enoa itzuli ere egitera. Paula Garaian, el sorbelaiz, eskerri asko!